Eta etxean zela beharrak eitea tokaiatzun? Bueno, baserriko biherrak, eta gero handi juten ginen Bermiora esniekaz, eta hori, baserriko biherra. Eta egunero joaten zinen Bermeora, zer? Hango barria da guztiak utezan Bermiora, bai. Oinez? Bai. Astoagaz edo... Bai, astu edo saltize edo dena dalako, etzien dagoenagaz. Bai. Da, esan egoten, oin dago moduen kaminorikan, basabidiek egote zien, berantza juteko, igual Bermiora juteko beko barri zorartien, basabidie da ona etorteko be bai. Gero enzin hone bidiek. Zenba denpora tardaten zenduen Bermeora? Ordu bete ingero. Ordu bete ingeru, joateko eta beste ordu bete bueltan? Etorteko, bueltan, bai. Eta han zer aukiten zendu esan, ja, bezerak? Bai. Eta zenbat esne, zenbat litro esne eroaten zenduen egunean gitxi gora bera? Segun. Batzutan gehiago, beste batzutan gitxio, ez dugot ideari bezemate litro. Esko ez. Baserri handi jauti izena gehiago erute zeuen, txiki jautian egitxia, eta hola. Eta hori egunero zapatu domekatan be bai? Bai. Eta beti joaten zinen zeu, hori zeure beharra izeten zan, edo ama bere joaten zan, edo... Bueno, lehenengotan ama jute zan, gero ni hasi nitzen nien apurbet, nire juten nitzen, bai.